Baina Sarasola, Pello Lizarralderen lehenengo eleberria dakarzu gaur izpide, eta ezin ukatuko zaio titulu bitxi-bitxia duenik. E periculoso es por Gersi, italieraz. Bai, hori txe, italieraz, bueno, bere lehenengo izen burua izan zuena, badauka azpitutulo baita ere, zuri beltzean jartzen du, baina bai, titulu nagusia E periculoso es por Gersi. Esan nahi du, kontuz trenetik burua ateratzean. Hori xe da. Etzazula bururik atera. Hori da, garai batean eta trenetan eta agertzen zen, ba, zenbat hizkuntzetan agertzen zen ba, oharra edo, eta italianoz E periculoso es por Gersi, ba, burua ez ateratzeko leiotik. Eta zergatik hori izen buru hori? Ba, treneak garrantzia duelako ba, kontakizunean, ez? Trena desente azaltzen da, bidaia bat ageri zaigu protagonistak egiten duena, Jose Azkue izena du protagonistak, eta bueno, nobelaren hasieran agertzen da Irunen, ba, muga pasatzeko prest, oraindik muga zegoen garaioetan, eta ba, hortikan egiten du Pariserako bidaia, eta Parisetik Alemaniarako bidaia, dena trenez egiten du. Eta hor, horako batean, ba, agertzen da pertsonaiak ba, ikusten duela ohar hori, eta hortik hartuta dago. Badu zaletasun hori, ze, beste bat ere frantsesez badu, una espaz aingerua, bai. Ira, pasatzen da, ezta? Bai. Badu gustu hori Lizarraldek. Bai, eta bi kasuetan badira esaldi eginak edo, ez? Eta, bueno, kasu horretan zen ipuin liburu bat eta oraingo honetan ba novela, bere lehengoa. Trenak amaidi gabeko periferia bat korritzen zuen. Azkueri 10 minutu joan zitzaizkion maletan zeramatzan gauzak ordenatzen. Korailla semaforo gorri baten aurrean gelditu zen. Azkuek sakelan prestaturik zeukan frantses-espainol hiztegia. Plataformara zihoazenak frantsesez mintzo ziren nagusiki, etxea gertu dutenaren konfiantzaz animaturik. Semaforoak bidea libre utzi zien. Hurrengo geldialdia Paris-Austerlitz izanen zen. 8:25 gutxitan. Gerora ere ikusi dugu Lizarralderen estiloa markatuenetakoa dela gure literaturan. Literatura idazkera geldoa, bezain zehatza egiten du, askotan argumentoa da gutxienekoa, forma da mamia, nolabait, hor ere bai, lehenengo eleberrian ere bai? Ba, kontuneko deigarria da, eta ze, bai, hau da, lehenengo novela da hau, 1984koa, beran, eko gazterik zela idatzi zuen, eta hor ja ikusten dira, oso modu markatuan, gerora jarraitu dituen, hainbat, idazkera, teknika eta erabiltzen dituela. Ba, hau da, diferentzia batzuk ala ere, eta neurri baten horregatik ere aukeratu den liburua. Beste, gainontzeko novela guztiak, edo ia guztiak esango nuke, landa ere muan edo kokatu izan ditu Lizarraldek, ez da? Ba, La Repetit esate baterako, edo azkeneko Orbanak, dena dira erriska txikiak edo landa inguruan. Kasu honetan, ingurua urbanoa da, ez? Kontuz, badu bat kamioi artean ere gertatzen dira? Bai, hori iragaitzez, baina bueno, beti dira karretera sekundarioetan, ez da hiri bat inoiz agertzen, ez? Eta ez da inoiz agertzen hiri bat esplizitoki, ez dare. Kasu honetan, Paris agertzen da, Parisen ordu batzuk pasatzen ditu pertsonaiak, eta gero Alemaniara dihoa, eta Alemaniara hiri batean, nahiz eta hiri hori ez den azaltzen esplizitoki zein den, ez? Eta hor, adibidez, diferentzia, bueno, esan honuki importantea dela, ez? Gainontzekoetan, ba, oso argi ikusten da nola, ba, iratzeak eta lan urputzuak eta hori guztia oso ondo deskribatzen du, baina kasu honetan hiria da agertzen dena. Eta indar beraz deskribatzen du? Ala... Bai, nik esango nuke indar beraz, badago diferentzia bidez linguistikoa euskararen aldetik, baina baita ere euskararen garapenak eta eragindakoa, baina gainontzekoan oso estilo antzekoan, oso motel, zuk esan duzu moduan, detaile guztietan harreta ipiniz, eta ba, historiak edo tramak ba, garrantzi handirik ez dauka bukaera arte. Hemen esan behar da, novela honetan bukaeran halako biraketa bat dagoela, ez duena kontatuko, baina badukala halako mamia edo bukaeran. Eta nola ze hizkuntza darabil hori egiteko? Bueno, ba, lehen esan duen bezala, hizkuntza aldetik euskera
ikusten da 80garren hamarkadako euskara badela eta teknika literarien aldetik ba lehen esan dugu komentatu duguna, ez? Oso geldoa deskribapen guztiak ematen du asko ez deusak direla, baina ez deusastasun horretatik nolabait dena eraikitzen du, ez? Detaile guztiak, ba tituloa bera ere hori da, ohartxo bat treneko leiatila batean, ez? Eta holako kontuetan arreta ipinez osatzen du mundu bat, giro bat, historiak importantzia hainbeste ez duena. Nork irakurri beharko luke liburu hau gaur? Ni gomendatuko nieke batez ere Peio Lizarralderen zaleei, ba esan dudalako ez badute irakurri hau, agian ez da berez ezagunetako bat, ba zarra delako, ba harrigarria delako batez ere esan duana, ez? Landa eremutik ingurune urbano batera pasatzen dela. Eta hortik kanpo ba oso literatura estilo markatua du, ez? Eta badago jendea holakoa gustatzen zaizkionak eta hoiei ez nieke gomendatuko, ze bueno, hori gusto kontuak izaten dira, baina ainda markatua eta ainda berezia bere literatur ba sorkuntza, ba ez dutela jende guztiari gomendatuko. Eskerrik asko, Beñat, nik uste argi geratu dela esan nahi zenuena.